Egunon deizula Jainkoak adiskide. Jainkoaren neurrigabeko errukia. Aurtengo Garizumako igandetarako aukeratua dauden evangelio testuetan oso nabarmena da Jainkoaren errukiari eta Jesusen errukiari San Lukasek ematen dion garrantzia. Batez ere 3, 4 eta 5 igandetan entzungo ditugun zatietan. Ikus dezagun zati hoietako mezua. Lehenengo iganderako Jesusen tentaldiak adierazten dituen zatia dago aukeratua. Jordan ibaiko uretan murgildu, bataiatu ondoren, otoitzean ari zela, Jainkoaren arnasa jetzi zen Jesusen gana, eta Jainkoaren mintzo entzun zen, zu zaitut, neure semea, neure maitea, zu zaitut atsegin. Ondoren, espirituak eramanik, basamortuan barnaibili zen 40 egunez. Deabruak, tentatzaile, kaluniatzaile esan nahi du hitzonek, tentatzen zuela. Egun haietan ez zuen deus ere jan, eta azkenean gosetu egin zen. Bere bizitzaldi osoan jasan zituen Jesusek tentaldiak. Tentatzaileak mendean hartu nahi izan zuen, eta Jainkoak emandako misiotik aldendu misio horrek gurutzeko heriotzara baizeraman. Tentaldi horien bilduma edo eskaintzen digute evangelariek basamortuko tentaldietan. Jainkoaren seme izateak ematen zion ahalmena bere onurarako erabiltzeko tentaldia. Aginte politikoaz baliatzekoa bere misioa errezago betetzeko, eta deabrua adoratzekoa Jainkoa baztertuz. Denetan garaile atera zen Jesus. Baita hil bezperan Getsemanen izan zuen tentaldi ikaragarrian ere, bere misio utzi eta heriotzari ihes egiteko tentaldian. Jesusek azkeneraino onartuko zuen Jainkoaren asmoa, eta horrela izango zen garaile. 2. iganderako, Tabor mendian, 3 ikasleren aitzinean gertatutako antzaldaketa kontatzen duen testua da aukeratua. Otoitzen ari zela, aurpegiko itxura aldatu zitzaion da jantzia zuri distiratsu bihurtu. Moise eta Elia agertu ziren Jesusekin hizketan, Jerusalemen nozitzekoa zuen heriotzaz. Odeiak estali zituen, eta odeitik ahotsa atera zen. Hauxe da nere semea, nere aukeratua, entzuiozue. Garbi ikus dezakegu, gertaera miresgarri hori kontatuz, evangelariak adierazten diguna. Moisek eta Eliak, hau da Eskritura santuek, Jesusen gertakaria iragartzen zutela. Odeitik ateratako hautsak, Jainkoaren hautsak, oiukatu zuenez, Jainkoaren semea da Jesus. Heriotzati piztuerara igarotzean, Jesusek izango zuen aintza irudikatu zuen antzaldaketak. 3. iganderako, Jerusalemen izandako 2 gertaera tamalgarri kontatzen duen testua dago aukeratua. Bata, Pilatoren soldaduek Galilear batzuk hilarazi zituztela, terrorista zirelakoan, tenpluan oparia eskaintzen ari zirela. Bestea berriz, Siloeko odorreak behea jo, eta 18 Jerusalendar azpian harturik hil zituela. Gertaera horiek Jesusi jakinaraztean, ikasbide hau eman zien ikaslei, bihotz berritzen espazerate, denok era berean galduko zarete. Konbertitzeko deia dugu beraz Jesusen ikasbidea. Izan ere, pazientzia handia du Jainkoa guretzat, astia, beta, egokiera, ematen digularik bihotz berritzeko, Pikondo antzugaren parabolan ikus daitekenez. 4. iganderako testu oso ezaguna dugu aukeratua. Aita onaren eta seme galduaren parabola.
Jainkoaren errukiaz Jesuse kontatu zigun parabolarik unkigarriena, hausnartuz unkiturik entzuteko parabola. Aitaren altzo gozoan baino bere gisa ibiliz zoriontsuago izango delakoan, aitarengandik alde egiten duen seme hori gure irudia da. Uste eta jarrera horixe bera dugu maiz. Hasieran, lagun arte derrean, festaz festa ibiliz, zoriontsu zela iruditu zitzaion, baina ustekabean gauzak okertzean zer aurkitu zuen. Ondamendia, ezereza. Orduan, bere egoera larria zoarturik, aitarengana itzultzeko asmoa hartzeko grazia izan zuen. Baina hartuko te zuen aitak berriro etxean, eta nola hartuko zuen. Merezi zuen zigor latza emanez? Ez. Ulergaitza bada ere, aita zaizegoen semea noiz itzuliko, eta itzultzean besarkatu egin zuen. Jantzi berria jarri eta ongietorri festa alaia antolatu zuen. Erokeria? Ez. Neurri gabeko errukia eta maitasuna. Alakosia dugu, Jesuse dioenez jainkoa, gure aita urrikaltsua. Orain guk pentsatu behar dugu. Nola erantzun behar nioke, horrela maiten hauen eta barkatzen didan jainkoari. 5. iganderako, Jerusalengo tenpluan Jesusek egindakoa kontatzen duen testua dago aukeratua. Zenbait adituren ustez, San Lukasen liburutik hartua da. Adulterioan harrapatutako emakumea ekarri zioten Jesusi. Moisesen legearen arabera, harrika hil beharra zegoen alakoa. Zuk zer diozu? Galdetu zioten azpikeriaz. Ta Jesusek, zuetan pekaturik gabe dagoenak, bota dezaiola lehenengo harria. Banan denek aldekin zuten. Ez altzaitu inor kondenatu, galdetu zion emakumeari. Ez jauna. Nik ere ez. Zoaz eta ez egin berriro pekaturik. Adiskide. Ona, aurtengo garizuman, entzuten ari geran mezu kontsolagarria, konbertitzera. Eta jainkoaren errukiari leial erantzutena, deitzen gaituen mezua. Ezentzun egingo ote diogu, izan igande eta aste ona.